beti lehenagoan egin ginen, Santiago gune arte, birritzen batzen ginen arte. Santiago norrosketan ero egin ziren jaiek, darako ez nie, ba enkargatu egitorin beti, darako xixetan batzaldi bitxeko ez nie. Gero handik biripatien ero, un biripatien ero batzen ginen, da atzuen antzutu egin ginen arte. Zorratzen egin arte egin grasa asko, ez nie sendotu egin zinako, da grasak entzen. Ez nahi askoz bere lodiagoa. Lodiagoa eta orduen arte egin kentzen zauz. Antzutu eta